Badakizue, urtero bezala gaudela maiatza borrokan egun jardunaldiko ekintzak egiten, eta bukatzeko jardunaldi hauek antolatu dugu iganderako esaten duguna bueltaka Berazubiko kanpo futbolan. Bueltaka da, Tolosara etortzen dira daukagu aterpe etxe bat, une aurten egongo da Tolosan, oain arte egon da Amasako Apaiza etxean, baina obrak direla eta aurten ezin da egon Amasan, eta egongo dira Tolosako udaletxeko pisu baten. Hortarako, behar diguna da, ume horiei finantziaketa lortu, eta urtean zehar egiten diran ekimen desberdinak, egiten dira bai salmentak eta ez dakitzen bat gauza gehiago, eta aurten pentsatu dugu Berazubin jartzea gure herria bueltaka. Bueltaka honetan, gure asmoa da, lortu ditugu 5 o 6 ekipo desberdinak, eta ikusita pistak dauzkala 200 metro, erronka da egitea 105 buelta. 105 buelta da maratoi bat. Hortarako jarriko ditugu Berazubiko pistan lehenbiziko 2 kalek hor maratoia egin dutenek, hor daude esan deten bezala 5 o 6 ekipoia lortuta, eta beste guztiak jarriko da alako sarrera bat, alako arku bat, nun handikan pasatzen garenean, buelta bat emandakoan, hor dago leloa, buelta bat, euro bat. Zer nahi dugu lortu? Ume bakoitza daukagu kalkulatuta udara bai bidaia egitea eta bai udarako mantenu hori kalkulatzen dugu gutxi gora bera direla 1.900 euro. Gutzako asko da, eta orduan eskatzen dugu Tolosaldeako herriari, herritarrei laguntza hori. Eta bukatzeko, ekimen honekin batean, nahi dugu pixkat jende animatzeko eta alako zurrumur bat sortu, nahi dugu esan, gailurrako ekipokoak, Euskal Telebistakoak, baitare Tolosar ospetsu batekin ibiliko diala bueltaka Berazubin, eta ez dugu zango zein dan hori, besta pixkat egitzeko xarma hori, eta jendea ere juntzala Berazubia ikustea zein dan, eta parte hartzala oso politxa da, gainare eguraldia bari dagoela ona iragarrita, eta familiantzako da aukera oso politxa, bueltak ematea, eta baita ere bere elkartasuna adieraztea Sahara herriari. Gai honekin bai esan behar daukeula eskualdeko herri guztien izenen hitzeike deula, eta gai honekin denak bat iken deula, eta gure babesa politikoki daukeala ekimen honek,